Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik. Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazerez. Ametslariek argibidean baizik ez dute erakusten. Sinetsi nahi dugu ez girera gehiago, itoko besteen eranetan dena berriz erakitzea posible dela. Paperezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Gure dogmen gustu saminak itotzen gintuen barnetik. Malkoak irrizi esten ikasten ginuen bitartean. Gizonek ez dute nigar egiten duntasunaren lema. Oiukatzen ginuen denen askatasuna lurperatzean.